Zaitu nasiko gaina. Zatxaren izan behar da, bide. Beste... Bueno, zaitu etorra gara. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean jauzuekin senideo, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jaineko guztiz antzua da gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Jainko jauna, bataio iturrian bizi berritu dituzu zugan sinisten dutenak. Zaindu itzazu Kristonengan jaio direnak, gaiztakeriaren tentaldiak garai ditzaten, eta zuk emandako goaietan nerian iraun dezaten. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko karregi bizinetan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Saulo jaunaren ikaslea dauka, Dios zemane zeriola apaiz nagusiaren agertu zen eta Damaskoko sinagogetako agiriak eskatu zizkio. Bide sortako ziren guztiak gizon eta emakume bataiatu Jerusalena erakartzeko. Bidean zigoala eta Damasko ondora iritsi zenean, bat-batean goiko dira argitxu batek inguratu zuen. Lurrera erorita ahos bat entzun zuen. Honela zion, Saulo, zergatik erasotzen didazu? Saulok erantzun zion, nor zaitut, zu jauna, eta jaunak zuk erasotzen diozun Jesus jauna nazu min. Atxazaltez eta sartu herrian, eta han esango dute zer egin behar duzu. Arrenbide lagunak harrituta zeuden hautsa entzun baina ez baitzuten inor ikusten. Orduan jaiki zen Saulo lurretik, baina begiak irikita ere ez zuen ikusten. Beraz, eskutik hartuta eraman zuten Damaskora, eta 3 egun egin zituen ikusten ez zuela eta ez zuen ez jan eta ez edan. Bazen Damaskon Ananias izeneko ikasle bat, jaunagatik ikuskarri batean esan zion, Ananias, eta arrek ona hemen ni jauna, eta jaunak zoaz kale nagusi da, eta mila ezazu Judasen etxean Tarsako Saulo delako bat. Otoitzean ari da, eta Ananiasek izeneko gizon bat ikusi zuen bere etortzen, eta eskuak gainean ezartzen berriro ikustemena ardezan. Baina Ananiasek erantzun zion, jauna, askori entzun nago zenbat kalte egin dien gizon horrek, zure fededunei Jerusalenen, eta orain bertan ere. Eskubidea hartua du apaiz nagusien handik zure izenari dei egiten diote guztiak baituta eramateko. Eta jaunak erantzun zion, zoaz, nik gizon hori aukeratua daukat eta gentilei eta erregei eta israeldarrei nire izen aldierazin dezaien. Nik erakutsiko diot nolako nekeak eraman beharko dituen nire izenagatik.
Joan zen baba Ananias, sartu zen etxean, ezarri zizkion estua gainean eta esan zion, Saulo anaia, onera zetozela bidean agertu zaizun Jesus jaunak, bidalitan natorki berriro ikusmena ardezazun eta Espiritu Santuak bete zaitezen. Eta bat-batean eskama bezalako batzuk erori zizazkion begietatik eta berriro ikusten hasi zen. Zutitu zen eta bataiatu egin zuten eta handa indar berritu zen. Egun batzuk egin zituen Damaskoko ikasleekin. Eta gero sinagogetan Jerusalem berri ematen hasi zen Jaungoikoaren semea dela erakutsiz. Jaunak esana. Kristu, Kristo, Aldi hartan, judutarrak eztabaidan ari ziren, nola eman dezaiguke honek jatera bere haragia, eta Jesusek egiaz diozuet, gizonaren semearen haragia ez baduzue jaten, eta haren odola edaten, ez duzue bizirik zuengan. Nere haragia jaten duenak eta nere odola edaten, badu betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Nere haragia egiazko janaria da, eta nere odola egiazko edaria. Nere haragia jaten duena eta nere odola edaten, nigan dago eta ni harengan. Bizi denaitak biali nau, eta ni aitagandik bizi naiz, era berean ni jaten nauena, nigandik biziko da. Hau da zerutik jaitsitako ogia, ez zuen gurasoena bezalakoa, jan eta hil egin baiziren, ogi ontatik jaten duena, betirako biziko da. Kafarnaungo sinagogan erakusten ari zen batean, esan zuen Jesusek hau. Jaunak esana. Paskoaldian gaude eta Paskoaldian urtero apostoluen eginak irakurtzen dugu. Hain zuzen ere, San Lukasek idatzitako liburu bat dugu, lau evangelistetako batek, eta apostoluen eginetan San Lukasek nola baite kontatu nahi dugu lehenengo kristauak nola bizitu ziren. Ze nolako bizipenak euken zituzten, ze nolako zailtasunak, ze nolako pozaldiak eta horiek denak nola baite isladatzen ditu Lukasek bere liburu horretan, apostoluen eginak. Eta garrantzi handia daude guretzako lehenengo kristauaien fedea eta bizipena nolabait ezagutu ahal izateko. Eta gaurkoan agertu zaigu, hain zuzen ere, San Pablo garrantzi handiko momentu bat izan duzan bere bihotz garetzea, bere konversioa. Hemos escuchado en la primera lectura hoy de los Hechos de los Apóstoles la conversión de San Pablo. Él se llamaba Saulo, era un judío bastante radical, era, vamos a decir así, uno de los máximos enemigos que tenía el cristianismo en sus inicios. Tuvo duros enemigos, pero uno de los fuertes era Saulo, porque él, en su, vamos a decir,
forma estricta de vivir el judaísmo, lo que estaba pretendiendo era acabar completamente con el cristianismo. Querían hacer desaparecer completamente del mapa el cristianismo. Por eso, cuando iban a un lugar, buscaban a los cristianos que había, los apresaban, los torturaban, intentaban que dejasen de ser cristianos para hacer desaparecer del mapa de la tierra el cristianismo. Y cuando iba camino de Damasco, actual capital de Siria, que no está lejos, digamos, de Palestina, estaba yendo hacia Damasco y ahí es donde tuvo la conversión. Fue una gracia, como se suele llamar, turbativa de Dios, que le tocó completamente el corazón y le dijo: ¿quién eres, Señor? Yo soy Jesús, a quien tú persigues. Y entonces tiene un pequeño proceso, primero queda ciego y tiene un pequeño proceso en el que con Ananías y los cristianos de Damasco cambia completamente y luego vuelve a recuperar la vista de la mano de Ananías y se fue al desierto una temporada. Vemos también ahí como el desierto, la importancia que tiene como un lugar de oración, como un lugar de descanso, un lugar de reflexión, y estuvo, vamos a decir así, San Pablo en el desierto y después comienza, después de su conversión y de su estancia en el desierto, su labor apostólica, que fue absolutamente esencial en el principio del cristianismo, en la formación de las primeras comunidades cristianas. Digamos que podríamos estar hablando del mayor evangelizador posiblemente que haya habido en toda la historia de la Iglesia. Por lo menos sí, uno que ha tenido una importancia vital, creando pequeñas comunidades en distintos, sobre todo en ciudades de alrededor del Mediterráneo. Recorrió prácticamente todo alrededor del Mediterráneo, creando comunidades cristianas y tuvo especial incidencia entre los gentiles. Digamos que ahí vemos también la misericordia de Dios como es. El que había sido uno de los mayores enemigos y perseguidores, Dios le perdona completamente y le da, es más, una capacidad para ser uno de los mayores transmisores de la fe. Y por otro lado, uno que había sido un judío radical de la escuela de Gamaliel, era de los duros, vamos a decir así, Dios le dio la capacidad de ser el que mayor incidencia tuvo entre los gentiles, es decir, entre los que no eran judíos, que era más difícil, porque en principio cuando iban a hablar, o parecía más difícil, cuando iban a hablar con gente judía, los primeros cristianos tenían toda la base del Antiguo Testamento para explicarles Moisés, Abraham, los profetas, etc. Sin embargo, con un gentil había que empezar de cero. Y San Pablo tuvo una eficacia mucho más grande entre aquellos gentiles. En el Evangelio de hoy también, para terminar, nos ha parecido la, vamos a decir, estrecha vinculación que hay entre la Eucaristía y la vida eterna, que nos quiere hacer Jesús ver la Eucaristía como una prenda de la vida eterna, para que estimemos profundamente este regalo tan grande que nos ha dejado. Estimatzen dugu, beraz, eta eskartzen diogu jangoikoari bihotzetik, Eukaristia utzi digulako, bere bihotzeko oparirik handiena bezala. Eta egin ditzago orain gure eskaria. Eskartuko dugu, gaurko meza santuan, bereziki pakearen alde, mundu gerraz eta gorrotoz eta gatazkaz betea ikusten dugu, eskatzen dugu jangoiko honari pakea, justizia, maitasuna, nola egon daitezela eta nagusi izan daitezela gure artean. Eskar ezaiogun jaunari. Gure irakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan, gure berezian, izerde hilarte, Juana Zubillaga eta Azparren familiko hildakoak eta Zarrantz familiko hildakoak. Jaunak bere baitan hartu eta handi gure alde egin dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
betiko opari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak hangoiko gure jaunari, egokira bai eta zuzen, zu jaunari beti gorestea, baina poz handia doz, Kristo gure Paskoa, hil eta eskenia izan den handi honetan. Berau, bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Berau da opari bildotsa gehiago hilko ez dena, baizik betirako bizi dena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indarretek gero guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santos, Santos, Santua, hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzutako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gehitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure antzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropena joan diran gure senideak eta egitako guztiak. Bereziki, Bizente, Juana, Azparren familik bildakoak, Zarratzun bildakoak, Arritza zuzur orpegilaren egiten. Errukizak izkimu horren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizateetan zure arispide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta egitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure ez dela zena, santu izan beti zure izena, eta beti zure eremioa, egin beti zure nena, zure
zure errukiaren esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorioaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esnaba apostoluei pakea eguzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi bezera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunak pakea beti zurekin. Eta zure pakea. Jangoikoaren bildotza, zure
ugari dezala gugan gaitasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuekin, bere ikar zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.